Kaixo eta ongi etorri Bokale Pasaiako Euskararen Aholku Batzordeak deitutako deialdira. Gaur, kontseiluarekin batera egiten ari garen agerraldi honetan, Euskara larrialdi linguistiko egoeran dagoela adierazi nahi dugu, baita itxaropen mezu bat zabaldu ere. Euskara larrialdi egoeran dagoela ulertzeko 7. inkesta soziolinguistikoan jasotako datu batzuk aipatuko ditugu. Euskal Autonomia Erkidegoko gune euskaldunenetan, adibidez, atzera egiten ari da Euskaren erabilera eta Euskal Herri osoko joera da Euskaraz erdaretan baino errazago moldatzen diren hiztunak gero eta gutxiago izatea. Zifretara etorrita, hiztunen 17,5% baino ez dira egunerokoan Euskara erdarak baino gehiago erabiltzen dutenak. Hau da, hizkuntza baten osasunaren adierazgarri behinena den erabilera soziala ahula da. Eta hizkuntza praktikak orokortasunan hartuz, are eta gehiago ahultzeko joeran dira. Indarrean diren joera soziolinguistikoak egiturazko arazoak itzulikatzeko neurri egokiak epe laburrean hartu ezean atzeraldi etorriko da. Hizkuntz politikan jauzi bat egin ezean bizigarritasun soziala irabazi ordez galtzen hasteko bidean gara. Etorkizuna dago jokoan. Larritzeko osagai guztiak izan arren, itxaropen mezu bat ere zabaldu nahi dugu gaur. Eta Euskalgintzaren Kontseiluak egin zuen bezala, Bokalek ere konpromisoa hartzen du larrialdi hori indarraldi bihurtzen ahalegintzeko. Eta bere egiten du batu zaldatu dinamikaren ildotik proposatutako Euskararen gaineko itun soziopolitiko berrirako eskaintza. Eskaintza horrek adostasun sozial zabalez Euskarari etorkizuna emango dion hizkuntza politika baterako oinarriak proposatzen ditu. Oso laburbilduta, honako hauek dira dokumentuaren oinarriak. Batetik, ezagutza orokortzea. Hau da, herritar orok Euskara ezagutuko duen ortzimuga bat ezartzea, eta bestetik, normal erabiltzeko baldintzak eratzea. Paradigma aldaketa bat, besteak beste. Estatusaren auziari ere sendo helduko diona. Bokaleko kideok oinarri horiekin bat egiteaz gain, gure egiten ditugu dokumentu horretan jasotako konpromisoak. Dokumentuaren edukiak gizarteratzea, proposamenak geure egitea eta elkarrizketan ere elkarlanean jarraitzea. Horrez gain, adostasun soziala zabaltzeko bidean ezinbestekoa da berriro ere euskaltzaletasunaren giharra indartzea. Euskara kinkalarrian izan den beste momentu batzuetan bezala. Pasaian ere, herritarren aktibazioan lanean ari gara. Herritarrak saretzea izango da helburua. Herrigintzatik Euskararen bizi berritzean eragile aktibo izan daitezen. Testuinguru horretan, Euskararen egunaren bueltan herritar aktiboak saretu, ahaldundu eta trinkotzeko saioak antolatuko ditugu. Izan ere, Euskarak eta Euskaliztun komunitateak izan ditu lehenago ere larrialdi gorriko uneak. Behin betiko itzaltzeko arrisku momentuak. Eta euskaltzaleen eskutik etorri da aldi bakoitzean hizkundea. Euskaltzaleon bulkada erabaki eta ekimenetatik. Eta batipat euskaltzaleok une kritikoetan elkarrekin aritzeko eta egiteko izan duten gaitasunetik. Hain zuzen ere, gaur zabaldu nahi dugun itxaropen mezuaren parte da Kontseilutik egin dugun gonbidapena. Datorren abenduaren 27an Bilbao Arena, Miribillako kirolgunea, euskaltzaletasunaren bilgune handi bihurtzea. Etorkizuna jokoan den honetan ezinbesteko da guztio dagokigun erantzukizuna geure egitea. Euskararen normalizazio eta biziberritzen aldeko indar berri bat sortzea. Ekitaldia 5etan hasiko da Miribillako kirolgunean, eta sarrerak eskuragarri daude pizkundea.eus webgunean. Pasaitarrei ere euskaltzaletasunaren bilgune handi horretara joateko deia luzatzen diegu gaur hemen, eta bertara iristen laguntzeko autobusak antolatuko ditugu. Pasaiatik zuzenean Miribillara joan nahi izanez gero, pasaia.eus webgunean eta Bokale Pasaiako Euskararen Aholku Batzordeko sare sozialetan aurkituko duzue autobusean izena emateko aukera. Autobusak geldialdiak izango ditu Pasaiako 4 barrutietan. Pasai Donibaneko Meipiko geralekutik, 3:10 gutxitan aterako da, eta ondorengo geldialdiak egingo ditu. Pasai Antxoko Ibaiondo 3:00, Pasai San Pedro geralekuan 3:10 eta Trintxerpeko Postetxepareko geralekuan 3:04. Adinez nagusiek 10 euro ordaindu beharko dute, eta jubilatuek, langabetuek, haurrek eta gazteek 5 euro.
Euskaltzaleon komunitate sentimendua sendotu eta arnas kolektibo bat izango da. Pizkunde berri baten premia irudikatzeko momentu simboliko bezain garrantzitsua. Hori dela eta, abenduaren 27an, bil gaitezen eta piztu dezagun euskaltzaletasuna. Etorkizuna dago jokoan. Euskaltzaleon garaia da.